Ertzaintzaren larunbateko Loiuko aireportuko jarduna, provokazioei erantzutearen ondori izana justifikatu du Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Erakunde, gobernantza publiko eta segurtasun batzordean plazaratu ditu adierazpenok Zupiriak, EH Bildu, Sumar eta Segurtasun Sailak berak eskatuta. Pasaden larunbatean oldarkor aritu zen Ertzaintza Loiun Globat flotilako 6 kideri egindako harreran, bertaratutakoei borrekin jo, lurrean immobilizatu eta 4 lagun atxilotu zituztelarik besteak beste. Zupiriak ikusitako irudiengatik barkamena eskatu du beste behin ere, gertatutakoa gertatu behar ez litzatekeela berretsiz, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ezarri beharreko elkarbizitza eredua birplanteatzea eskatu. Erreakzio anitzak izan ditu Eduard Jeffre, Frantziako hezkuntza ministroak baxua euskaraz egiteko iragarpenak. 2028tik aurrera, Ipar Euskal Herriko ikasleek azterketako espezialitate frogetako bat euskaraz egiteko aukera izango zutela jakinarazi zuen Jeffreik, eta Seaskaren esanetan hitzok ez dute inolako sinesgarritasunik 2027ko Frantziako presidentetzarako eta legebiltzarrerako hauteskundetarako atarian egin baititu egungo ministroak. Gainera, 2026 eta 2027an baxoa egin eta euskaraz erantzun nahi duten ikasleen etorkizuna kolokan uzten duela ere ohartarazi du elkarteak. Euskararen erakunde publikoak ordea, Jeffreirena erabaki baikorra dela plazaratu. Osakidetzako 2018ko lepean izandako filtrazioen inguruko auzian parte hartzeari uko egin diote Arabako probintzia auzitegiko 3 epaileek. Magistratuek euren inpartzialtasuna kolokan jarriko luketen arrazoien argudiopean hartu dute erabakia. Zehazki abstenitu egin dira epaileak eta auzitegiak onartu egin du haien abstentzioa. Apirilean kausako 2 akusatuak epaiketa aurreko saiora eramatekoak ziren, baina bertan bera utzi zuten saio hori auzitegiaren osaketan aldaketaren bat egon zitekeela jakinarazi ostean. Gaur eman dute argitara aldaketa hori. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 26ko albistegira. Agerraldia egin du gaurkoan Eusko Legebiltzarrean Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak, Loiun Ertzaintzak izandako jarduna azaltzeko. Gertakariengatik barkamena berretsi du Zupiriak, baina ez du agenteen jarrera deitoratu. Global Sumut flotillako kideen etorreran Loiuko aireportuan jazo zen indarkeria polizialaren harira agerraldia egin du Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak. Euskal Herria Bilduk, Sumarrek eta Segurtasun Sailak berak eskatu dute sailburuaren agerraldia eta azalpenak eman ditu Zupiriak. We are sorry for what happened. Ingelesez hasi du berbaldia eta barkamena eskatu eta adierazi du benetan sentitzen duela Loiun gertatutakoa. Sentitzen dugu gertatutakoa, eta sentimentu bikoitza da ez zuelako gertatu behar. Lamento los incidentes que... Sentitzen dut Loiun gertatu zen istilua. Ez zuen gertatu behar, baina ez du zerikusirik ez da ontziarekin, ez da Palestinarekin edo Israelekin ere. Gure sailak Loiun gertatu ziren provokazioak eta erasoak beste era batera kudeatzeko gai izan behar zuen. Ez zen horrela izan. Eta sentitzen dut harrera horrela bukatu izana. Eta sentitzen dut EAE eta Ertzaintza albiste izana. Horregatik ezin dugu beste alde batera begiratu eta gertatutakoa gure gain hartzen dugu. Y asumimos lo sucedido. Zupiriak gogor salatu nahi izan du hainbat Euskal Herritar Ertzaintzaren aurka daudela eta askok ez duela ikusten ertzainek segurtasunaren alde egiten dutenik. Loiuko gertakarien bideo ikusi ostean jakinarazi du harrera ez zutela jakinarazi eta desordena publikoa egotzi die ontzidiaren kideei eta harrera egitera joan zirenei. Sailburuak esan du polizia operatiboan parte hartu zuten agenteek esku hartu zutela ertzain batek jasandako erasoaren ondoren eta indarra erabilita iritsiera atearen eremua garbitu zutela. Etaren mamua ere atera du Bingen Zupiriak. Uste dut importantea dela baita ere testuingoru politiko bat ematea gertatutakoari. Larunbatean aireportuan identifikatu zirenen artean aurrekari konkretuak dituzten persona ugari dago. Zehazki, provokaziorik larrienak eragin zituzten persona biek jarrera oldarkorra hasieratik erakutsirik eta talde terroristako kide izandakoak dira.
Ortiz de Ginea EH Bilduko legebiltzarkideak gehiegikeria horiek justifikatzen aritzea aurpegiratu dio Zupiriari eta Sumarreko Jon Hernandezek aferaren arduradun politikoa dela esan dio. Zentzu berean Loiuko operatiboaren arduradunak kargutik kentzeak exijitu du koalizio subiranistakoa arbidez, inpunitateak ezin duelako irabazi. Zupiriaren agerraldiaren aurretik Global Zumut flotillako kidek elkarretaratzea egin dute Eusko Legebiltzarraren atarian egoera salatzeko eta Arartekoak bere aldetik ikerketa egindu du Loiuko gertakarien harira. Errekale horren gertatutakoaren harira 50 eragilek agerraldia egin dute Gasteizen, ertzaintzaren jarduna eta instituzioen jarrera salatzeko. Esan dutenez, hainbat gazte zauritu zituzten operazioan eta barne ikerketa zein ardurak argitzeko neurriak eskatu dituzte. Agerraldia egin dute Gasteizen 50 eragilek duela 2 aste Errekale hor auzo azkean gertatutakoa salatzeko. Hain zuzen ere, Ursa fabrikan bizi diren gazte batzuk Errekale horrera hurbildu ziren etxe bizitza batean sartzeko asmoz. Auzora gerturatutako pertsonek poliziak bertara bidali zituela aditzera eman zuten. Bien bitartean ertzaintzaren dispositibo handi batek auzoa hartu eta hainbat lagun identifikatu zituen. Gainera hainbat gazte zauritu zituzten, bati buru hezurra eta besoa apurtu zizkioten. Eta joan den aste artera arte ospitalean egonda, ebakuntza egin behar izan baitiote. Kide horrek adierazi dutenez, oraindik galduta dauka begi bateko ikusmena. Era berean agerraldian Gasteizko udalaren eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailaren jarrera salatu dute. Euren hitzetan, diskurtso faxista eta arrazista elikatu besterik ez baitute egin. Haien erantzukizun politikoaren arduradun ez diren bitartean. Argi exijitu dute ertzaintzaren barne ikerketa burutzeko, gertatutakoaren atzean egondako ardurak argitzeko eta neurriak hartzeko. Uste dugu fasismoaren gorakada honek edozein momentuan kolpatu ditzakeela gaur hemen gauden eragileak, zein defendatzen ditugun kolektiboak. Hori dela eta gaurdanik borrokatu behar dugu edozein keinu fasistan. Ideologia supremazista hau geldituko duen herri boterea indartzea besterik ez dugu. Bestalde jakinarazi dute askotariko eragileak atxiki direla deialdira, eta bakoitzak bere eremuan borrokan jarraitzen duen bitartean, haien arteko harremanak trinkotuko dituztela. Ildo horretan Euskal Herrian gailentzen ari den diskurtso, ideologia eta praktika faxistak bertan bera uzteko unea dela aldarrikatu dute. Nafarroako gobernuak motibazio politikoko beste 8 biktima aitortu ditu. 1970 eta 2009 urteen artean, Brigada Politiko Sozialaren, Espainiako Polizia Nazionalaren eta Guardia Zibilaren eskuetan torturak jasandako herritarrak dira. Aste honetan, Nafarroako gobernuak torturaren beste 8 biktima aitortu ditu. Egiari zor eta Nafarroako torturatuen sareak jakitera eman dute errekonozimendu eta erreparazio batzordeak hartutako erabakia eta positiboki baloratu dute bi eragile hauek osatzen duten egiaren garaia da dinamikatik. Eman den urrats hau estatu indarkeriak lurralde honetan izan duen eragina agerian jartzeko eta urte luze zukatu edo isilarazi diren errealitateak aitortzeko garrantzitsua dela azaldu dute dinamikatik. Kepa Bales, Pako Sola, Peio Iraizoz, David Abarzuza, Iñaki Urteaga, Gorka Urteaga, Xavier Sagardoi eta Amaia Elkano dira biktima gisa errekonozitu berri dituzten 8 herritarrak. 1970 eta 2009 urteen artean Brigada Politiko Sozialaren, Espainiako Polizia Nazionalaren eta Guardia Zibilaren eskuetan torturak jasandakoak dira. Hala ere, egiari zorrek eta Nafarroako torturatuen sareak oroitarazi dute Nafarroan eta Euskal Herri osoan estatuak eragindako giza eskubideen urraketa larriak argitzen jarraitzea ezinbestekoa dela. Orain arte, 137 pertsona aitortu dituzten motibazio politikoko biktima 16/2019 foru legearen esparruan, eta hori izpide izanik lurralde honetan estatuaren indarkeria jasandako pertsona guztiak animatu nahi izan dituzte beste behin ere eskaerak egin ditzaten. Luberri konpartxak Bilboko aste nagusian parte hartzeko eskubidea aldarrikatzeko sinadura bilketari ekingo diotela adierazi dute Bilbon egindako prentsaurrekoan.
Luberri konpartzak Bilboko konpartzen federakundean parte hartzeko sinadura bilketa abiatu du, aste nagusiaren izaera herrikoia eta anitza errespetatuz parte hartzeko eskubidea onartzeko. Hainbat herri mugimendutako eragile zein kulturgilek babes adierazi dietela azaldu dute. Duela 3 urte egin zuten federakundearen parte izateko eskabidea, baina ezezkoa jaso zuten. Horren aurrean, hainbat modutan adierazi dute beren desadostasuna. Hala ere, konpartzaren eguneroko jardunarekin jarraitu dutela azpimarratu dute eta beste konpartzekin elkarlanean jaiak aberaztu dituztela adierazi dute. Ezker abertzaleari leporatzen diote Bilboko aste nagusian parte hartzeko betoa sustatu izana, jaietatik kanpoko interes politikoak lehenesten dituelako. Luberriren ustez jarrera horrekin Bilboko konpartzen aniztasunaren oinarria eta izaera parte hartzailea kolokan jartzen dute. Bestalde, bada garaia ekimen kulturala martxan jarri dute, Luberriren kasua zein Gasteizko txosnagunean, GKS-eri eta etxebizitza sindikatuei jarritako betoa salatzeko, haien esanetan eta haien partaidetza aldarrikatzeko. Denontzako jaien alde lelopean, beto horrekin amaitzea eskatu dute eta 150 artistak eta musika taldek konponbidea eskatzen duen gutuna sinatu dute. Iazko maiatzaren hasieran inauguratu zuten mobil zentroa Donostian, Gipuzkoako Aldundiaren babespean, alor publikoaren eta pribatuaren arteko lankidetzan, garraioaren sektoreko enpresa, zentro teknologiko eta formakuntza zentroen ekosistemarako egoitza izateko. Handik urtebetera, mobilen instalazioetan izan da 11. Mobilek azken urtean Gipuzkoa mugikortasun adimenduaren eta jasangarriaren Europako nodo bihurtzeko anbizioa indartu du laborategi aurreratuak, startup eta enpresa sareak eta hazkuntza plan berria aurkeztu zoriala Cesar Gutierrez Mobileko zuzendariarekin elkartu gara, azken urtaren balantzea egin digu eta bestalde aurrera begira dituzten proiektuak aurkeztu dizkigu. Urtebetez hemen ezarrita, balantzea oso positiboa da. Hemen mobil zenterren mobil izan ezik, beste 10 enpresa dazkagu ezarrita, 2 gestore teknologikoa, kudeatzen dutena laborategiko makineria, eta 8 enpresa hemen garatzen direnak bere negozioak bultzatzeko. Euskal Herriko baso eta murgilduko gara gaurkoan, bisita virtuala egingo dugu 11ko platotik, izan ere, Zuhaitzak eta Arbolak Euskal Herrian liburua argitaratu berri dute, gure lurretan dauden espezien inguruan ezaguera zabala islatzen duen obra, eta hortik abiatuta Euskal Herriko basogintza ereduaren inguruan ere sakonduko dugu. Beraz, guztioni buruz hitz egiteko eta hausnartzeko gonbidatu dugu gaurkoan gurera liburu honen egileetako bat, Markel Arriola bengoa. Eguerdion, Markel. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartzeagatik. Zeu bai. Esan bezala, liburua, Zuhaitzak eta Arbolak Euskal Herrian kaleratu berritan edo kaleratzekotan zaudete. Zertan datza liburua, zer topatuko du irakurleak? Bueno, bada liburu bat, aukera izan dugu apurate kapritxoz idazteko liburu bat, eta sartu nahi genuen guzti hori sartzeko. Orduan da liburu bat nahiko mardula, 500 horri ditu, dina laua baino pixkat handiagoa da liburua, eta laburtzeko esango nuke 3 zati dituela. Lehendabizikoan aipatzen ditugu gai orokorrak, Zuhaitzekin lanak nola egin, errepaso historiko bat ere egiten dugu, basogintzaz, paisaiaz hitz egiten dugu, erabileretaz, gai apur bat holan zehatzak lantzen ditugu, modu oso labur baten, eta sentsazioa izan dugu askotan gai horietako bakoitza lantzeko liburu bat beharko genukela, baina ez dugu horren beste tarterik izan, beraz, modu oso laburtu baten ero landu ditugu gai horiek. Bigarren zatia izango litzateke fitxena, horrek hartzen du zatirik handiena, 300 orrialde hartzen ditu, eta 110 espezie aztertzen ditugu banan-banan, eta hitz egiten dugu ezaugarri botanikoez, ekologiaz, erabileraz, bitxikeriez, pixkat zuhaitz horiek inguruan daukaten kultura guzti horren inguruan, edo kultura guzti horren zati baten inguruan. Eta azkenik, gibeleko gaiak ero izendatu duguna, dira atzeko 100 orrialde inguruak, horko zatirik handiena hiztegiak hartzen du, 5.050 hitz inguru sartu ditugu, zuhaitzen eta arbolen munduko hitzak.
holako glosario moduko bat. Sartu dugu ere Imanol Artolaren xilotekako bilduma, sartu ditugu beste hainbat gauzatxo, eta labur esateko liburua eskutan izango du aukera espezie bakoitzaren ezagutzetan sakontzeko, eta baita gai orokorragoetan ere muturrak sartzeko. Saiatu gara idazten modu ulertarraz baten, edo zeinentzat erabilgarria izan dadin. Hau da, ezagutza gutxi dituenak, nolako zertzelada batzuk hartuko ditu liburu hartatik, eta kuriositate handiagoa duenak izango dut artea ere gehiago sakontzeko. Zaila horren beste gai nagusi badago, baina gai txiki ugari inguruan guzti hori laburbiltzea zaila izango da, ezta? Bai, batez ere, hiru pertsonan artean egin dugu liburua, Jakoak esperientzia oso luzea du liburuak idazten, Iñaki eta nik ez. Gure egunerokotasunean idazte ditugu bestelako dokumentuak eta liburuskatxoren bat idatzi dugu ere, gauza txikiak egin ditugu, baina horrelako lan potolorik oraindik ez dugu egin. Eta batetik, hiru pertsonan arteko ideiak bateratzea eta antolatzea eta gero guztioi forma ematea, lan potoloa izan da. Eta esan dizuan, gai askotan geratu gara, idatzi behar duzu basogintzaz 3.000 karakteretan. Edo kimaketetaz 3.000 karakteretan. Eta badenean gai bat oso barruan bizi duzuna, askotan ez labur geratzen zaizu, esaten duzu, honen inguruan idatzi halko nuke liburu bat. Baina, iruditzen zait, zertzela batzuk ematen dituena holan zenbait gai gakoren inguruan, eta, jenteak esango du, zer iruditzen zaian. Aipatu duzun bezala, 3 pertsonen artean eginiko lana da, zuteaz gain Jakob Errekondok eta Iñaki Etxebestek ere egin dute liburua. Nolakoa da, holako proiektu bat talde lanean edo elkarlanean sortzea? Nik uste badituela zailtasun batzuk, baina alde positibo askoz gehiago ditu. Gara 3 pertsona nahiko desberdinak, kanpotik begiratuta agian gure frikismoa oso berdintxua da, eta 3 dugu saletasun da maitasun oso handi bat zuhaitz eta arbolekiko. Baina gero egia da, bizi dugula gaian nahiko puntu desberdinetatik, beti ere modu erlatibo baten ulertuta. Eta orduan oso aberasgarria izan da, prozesua bera ikasi dugulako asko, bai zuhaitzetaz da arboletaz, baina bai horrelako lan bat egiteko eraz ere bai, azpimarratu behar dut argiako lantaldea onduan izatea kristona izan dela, izan dugulako munduko baliabiderik honen, esan nahi dut liburua bidazterako orduan. Eta hori, hiruron ekarpenetara joan da, aurrekoan ere aipatu nuen, esango nuke Jakobak egin duela ekarpena batez ere erabileratik, kulturatik, asko daki tresnetaz edo zuhaitzak kudeatzeko edo lantzeko moduetaz, hizkuntzaz. Iñaki gehiago landu du gaixotasun da izurriten kontua, oso abila da ere mapak egiten edo informazioa biltzen, eta nik gehiago landu dut kudeaketaren arloa, botanika, ekologia, orduan iruditzen zait, hiru alor horiek nahiko ondo uztartu ditugula. Eta guzti hori kontutan hartuta, dokumentazio eta idazte prozesua ere esanguratsu izango zen, hau da, zenbat denbora halako liburu bat egikaritzeko? Jakobak egin zigun proposamena liburua bidazteko 2019an, eta seginen liburua idazten 2021an, idazten benetan, beraz 5 urteko prozesua izan da, prozesu potentea izan da, egia da, nik adibidez lanetik kanpo egin dudan zerbait da, astebururo eskaini dizkiot 10 ordu artean liburuari, hainbat urtez. Orduan izan da prozesu bat, esfortzu handia eskatu diguna, asko luzatu da, egia da ez dugula dedikazio osoa izan. Ez eta bai, asteburua dedikatzen nion igual liburua idazteari, astebarruan basogintzen aritzen naiz, baina astebarru horretan ikasitakoak ere eraman ditut liburura, eta hori ere azpimarratu nahi dut, askotan nik basogintzaz dakidana taldean ikasi dute handi baten, Tante Baso Jabe Kooperatiban egiten dut lan, eta lankidekin batera ikasi dute asko, eta hori ere islatzen da liburu honetan. Orduan ezaguera edo kolektibotasun hori ere islatzen da liburuan, ez da? Bai, eta gero liburua batez ere informazio bilketa lan bat.
Bakoitzak hartu du bere gaia eta informazioa pilatu eta landu eta kontrastatu eta hori eraman dugu liburura. Eta gero egon dira gai batzuk, kuriositate handia pizten zigutenak, baina ez ginenak nahikoa prest ikusten horren inguruan idazteko. Adibidez, zuhaitzaren eta arbolaren auziaren inguruan, edo zura eta egurra, edo oiana eta basoa eta mendia. Eta kasu horietan jo dugu adituen gana, eta 15 adituk hartu dute parte liburuan ere, artikuluak idazten gai konkretuen inguruan. Beraz, gutxienez, gaude hor 15 gehi 3 idazle, baina badago Dani ere, Dani Blankok atera ditu argazki pila bat, liburuan 1000 argazkitik gora aurkituko ditu liburua zabaltzen duenak. Gero Argiako lantaldean ere izan ditugu zuzenketan jardun dutenak, liburua errepasatzen, aholkuak ematen, beraz oso lan zabala izan da. Gero ere, gai baten inguruan sakontzen hasten zarenean, ikusten dituzu 1000 frente, eta kontaktuak izan baditugunez, kontaktu batekin da bestearekin apur bat informazio hori kontrastatzeko eta elikatzeko aukera izan dugu, beraz, orrialde baten jartzen dugu, eskertzen orrialde baten jartzen dugu zenbat pertsonak hartu duten parte, zuzenean edo zeharka liburu horretan, eta izugarri jente pilo badago, eta iruditzen zaigu horrek ematen diola liburuari pixua ere, kolektibotasun horrek. Esaten duzunen arabera, orduan badirudi proiektu bizia izan dela, hasieran ideia bat eta gero topatzen joan zaretenaren harira ere bere nolabaiteko bizi propioa izan duela liburu honek. Bai, ez dakit liburu bat horrela egin behar den edo ez, baina guk horrela egin dugu, hasieran zirriborro bat. Horrekoan aipatu nuen dela nik liburutegi baten topatu nahiko nuken liburua. Honek ez du esan nahi dela kriston liburua, baizik eta aukera izan dudala nahi nuen liburuari egiteko. Eta askotan, botanika liburuetan faltan izaten ditut hainbat kontu, hainbat irizpide. Orduan batu dugu apur bat, 3 liburu baten aurkitu nahiko genuken guzti hori, eta esan benga, hau sartu nahi dugu liburuan. Eta egitura honekin. Gero idazten joan garen einean egitura aldatuz joan da. Eta gai batzuk kendu ditugu, gai batzuk sartu ditugu, eta gero muga bat jarri behar genuen ere, 500 orrialdera iritsi gara, baina gai ginen askoz gehiago luzatzeko etzen komeni eta horrelaxe geratu da. Horrek agian bigarren proiektu baterako bidea uzten dizu irikita? Bai, gaurdanik hasi gara ja zuzenketa batzuk egiten edo bigarren bertsio bat egiten. Askotan hiztegiari dagokionez ere lehen aipatu dut 5.052 hitz, baina batekin egoten zara eta esate dizu hitz bat, besteak beste bat, apuntatzen zoaz, da hori azkenean elikatzen joango gara etengabe. Asmoa ere bada, zenbait euskarri modu digitalean aurkeztea, adibidez, liburuak hasieran izango du hasierako orrialdeetan Euskal Herriko zuhaitz aparten mapa bat. Eta hor ikusi ahalko da, zuhaitz apartak zelekutan dauden, da pixkat ezaugarri orokor batzuk. Guzti hori eramango dugu Argiako bizibaratzeako webgunera, eta webgune horretan erabiltzaileak edo interesa duenak aukera izango du kontsulta horiek egiteko eta datu berriak sartzeko. Beraz, zentzu horretan ere proiektu bizi bat izatea nahi dugu, badu bere nola esan, zurruntasuna, hau da 2026an argitaratutako liburu bada, eta hori igerriko da liburuan bertan, hitz egiten dugulako adibidez erabileretaz, da erabilerak 20 urte barru desberdinak izango dira, gauza asko aldatuko dira eta abar. Beraz, badauko zentzu hori, 2026an kokatzeak, eta aldi berean liburuak izango du biziak diren, edo izango ditu biziak diren zati batzuk bizi baratzea webgunearen bitartez kudatuko ditugunak. Aipatu duzu duela minutu batzuk, zuhaitza eta arbola, zura eta egurra ere, hainbat hitz Euskal Herritarrontzat edo Euskaldunontzat behintzat, guk sinonimo gisa ditugunak. Agian oiana eta basoa desberdintzen dugu zertxoa gehiago, baina aipatu dituzun besteak ez. Zuhaitzak eta arbolaren kasuan zergatik zehaztu nahi izan dituzue biak izenburuan? Bale, asko galdetu digute hau, eta espero genuen ere. Badaude beste liburu batzuk, Gatxitegik idatzitako adibidez, Zuhaitzak eta arbolak, uste duela izena, ez nago zazioz. Baina badaude liburu batzuk izendapen hori hartu dutenak. Batzuentzat sinonimoak dira, adibidez guretzat Aramaion zuhaitza ez dugu erabiltzen, guztia dira arbolak. Hor bai ikusi dugu, Jakoba eta Iñaki eta bien artean adibidez badaudela ezberdintasunak euskalkiari dagokionez.
Beste batzuk igual arbola gutxiago erabiltzen dute, zuhaitza erabiltzen dute. Badago batzuetan sinonimo beteak dira, bi hitzak, baina batzutan erabiltzen dira gauza ezberdinak adierazteko ere. Eta batzutan erabiltzen da zuhaitza adierazteko nolabait zuhaitze natural bat, hau da, inongo kimaketarik edo txertaketarik edo izan ez duen zuhaitz bat, eta arbola erabiltzen da etxekotutako espeziari referentzia egiteko, adibidez sagar arbola. Guk ez dugu zuhaitza erabiltzen, baina baso sagarra eta sagar arbola esaten dugu. Edo urritza basokoa eta etxekoa urritza arbola. Beraz, arbola horrek bai ematen dio enfasi bat, gure kasuan etxekotasun horri. Euskara Batuan edo euskalki batzuetan bereiztu egiten dira zentzu horretan. Hemen ez dago, eta liburuan ere, guk zalantza hauek izan ditugu idazterako orduan, adituen gana jo dugu, adituek idatzi dute horren inguruan, eta askotan ez dugu erantzun zurrun bat jaso. Batzutan erantzunak agian norabide zabalago bat uzten du, baina hori da, esan dezakeguna zuhaitz eta arbolen inguruan. Batetik, euskal kulturaren zati bat biltzea liburu honetan, iruditzen zaigu zuhaitzak eta arbolak konstante bat izan direla gure kulturan eta gure bilakaera historikoan. Ezinbesteko izan ditugu biziraupenerako, ezinbesteko ditugu orain ere, ezagutza oso handia pilatu dugu horren inguruan, eta iruditzen zaigu badela momentu polit bat guzti hori jasotzeko. Baditugulako gaitasun informatikoak gaur gaurkoz guzti hori biltzeko, eta baditugulako oraindik antzinako erreferentziak nahiko ongi kontserbatutakoak edo eskuragarri daudenak. Eta apurat horregatik eta zuhaitzi eta arbolei diegun pasioagatik ere. Eta gero garrantzi handia nahi izan diogu euskarari ere. Eta iruditzen zait hori erakusten duela liburuak, Euskal Herriari ere, Euskal Herri mailako proiektu bat bezala irudikatzen dugu. Zaila da Euskal Herri osoa eramatea liburu batera. Gehiago joko duzu beti eremu batetik edo bestetik. Argazkiak ateratzeragotan adibidez, bereziki ibili gara Nafarroan eta Araban. Egongo dira beti leku batzuk adibidez, errepresentazio txikiagoa dutenak, baina hori oso zaila da, ez dela. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa Markel Arriola Bengoa, mila esker Amaikarekin hitz egiteko tarte hartzeagatik. Zuri. Hona arte iritsi da aste arte honetako albistegia. Maskak taldearen gauero abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, gogoratu Amaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezuela. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Argiak musika, ideak itzurika, lurrean berinezko puska, mitak milaka. Gure penen metafora, bat bezala, gaueroan, ero birakatzen naiz. Ero gaueroan, gabero, ariago, ero baino eroago. Hitzik gabe mintzatzen, dira gorputzak. Taupadaka entzuten, ditut bihotzak. Zure garrasiak eta gure soinu hotzak. Maite zaitu, hau daran behar lehena, sinez dezazun iten dutan zinema. Ez zila izan lehena, ez azkena, gaueroan, ero birakatzen naiz. Ero gaueroan, gabero, areago, ero baino eroago. Biharamunetako doluak haste, mamu beltzak ez dira joan batere. Gauak egunari bai